Cumminsen bizikleta eta hirueletasun goiztiarraren salmenta titulu hori, izenburu hori, ba, historia batetik dator. Cummins, elebitasunari buruzko ba, ikerlari ospetsu bat, aditu ospetsu bat, ba, bere testo batean, bere artikulu batean, adierazten zuen elebitasuna ba, bizikletaren baten antzeko ba, irudi bat dala, ezta? Edo antzeko prozeso bat edo antzeko ba, tresna bat. Eta bizikletak bi errueda balin baditu, bi gurpil balin baditu, ba, ondo ibiliko da. Eta bi gurpil horiek ondo orekatua balin badaude, ba, askoz hobeto ibiliko da. Eta beti, bizikletak antolatzen, bizikletak konpontzen, eta bizikletak bizikletaz arduratzen dena ondo balin badaki, aditua balin bada, eta gauzak ondo egiten balin badaki. Alegia, elebitasuna aberasgarria izango da, bi hizkuntzak ondo orekatuak eta planak diseinatzen eta ondo dakien baten menpe gelditzen badira. Baina ze gertatzen da hirueletasun goiztiarrarekin? Ba, ondo ikertu gabe, esperientzia onak edo eredu onak garbi eduki gabe, eta zenbatokitan, Euskal Herrian adibidez, goiz hasi, hiru edo lau urtekin, edo lehenago ere bai, goiz hasi, eta euskera ondo bermatu gabe, horrela hasten bada, ba, ordun horren etorkizuna ez da ingarbi ikusten. Ez da Cummins-en bizikleta antzekoa, da inkognita bat. Ez, galdera bada hor, zer gertatzen da hirueletasun hortan, zer gertatzen da hiru hizkuntzakin. Eta batez ere, hizkuntza bat minoritarioa, gutxiengoa denean. Eta horren aurrean, ba, badirudi zenbat instituziotan edo zenbat arduradun, hezkuntza arduradun edo responsabilia dutenak, ba, motua saltzen digutela esanez, hirueletasuna etorkizuna dela, excelentzia dela, modernitatea dela, eta ba, izugarrizko aurrerapenak izango ditugula hirueletasun horrekin. Eta zoritxarrez, hori ez da demostratu, zoritxarrez eskola horrean egitea edo lehen hezkuntzan egitea ze diferentzia garbi dagoen ez da demostratu, eta Europa mailan baditugun ereduak ba ez dira hain garbi eta ez dira hain beste maila hortan, eta batez ere euskara gutxiengo edo euskara minorizatu batean gertatzen den egoera ba ez da garbi gelditzen ingelesak egiten dion mesedea euskerari eta euskarak dituen zailtasunak eta arazoak kontuan hartuta ba ingelesak ez dio inongo edo hirueletasun goiztiarrak ez dio inongo laguntza eta mesedeik egiten. Orduan motu hori saldu nahi digute, baina benetan nik ez dut ikusten motu hori hain interesgarria dagoena. Orduan